Hedabideak etorkizunean biharko prentza eta internet. Gai horri buruzko jardunaldiak antolatu ditu gaur EKT Euskarazko Komunikazio Taldeak Andoainen, Martin Ugalde Kulturparkean. Partaideen artean izan dira Vicent Partal, Vilaweb Kataluniako atariko arduraduna, eta Joan Varela, kazetari eta Periodistas 21 webgunearen kudeatzailea. Biak bat etorri dira gaur egun egunkarien indarra gutxituz doala eta internetena berriz handituz. Bien hitzaldien ostean mahai ingurua izan da. Nola egokitu eskaintza 21. mende hasierako errealitate eta beharretara. Aitor Zuberogoitia, Jon Muñoa eta Jose Ignacio Armentia unibertsitate irakasleak izan dira hizlariak. Hainbat lagun izan dira Martin Ugalden jardunaldiak jarraitzen, eta era guztietako iritzi eta ondorioak entzun ditugu. Nik uste denok komentatzen ari garela eta ados gaudela kriston aldaketa datorkigula, baina inork ez daukala ondino klabe zehatz bat zer dan datorkiguna, ezta? Argi dago euskarriak aldatzen ari direla, euskarriak kontsumitzeko modu aldatzen ari dela, euskarri horiek betetzeko modua ere aldatu behar dela, baina ez daukagula ondino, ez dakigula oso ondo nondik tiratu behar da, ezta? Orduan, apur bat horrenik incertidumbrearekin edo geratzen naiz behintzat, ez? Garai apasionante bat datorrela zentzu horretan, berrikuntza asko datozela gauza planteatzeko moduan, baina ez daukagula erantzun zehaz bat ondino zelan. Hitzaldiak oso interesgarriak izan dira, bai bi profesionalen, kanpotik etorri zezkidune bi profesionalen ikuspuntutik eta unibertsitatetik ere bai, baina iruditzen zait zalantza bat argitu gabe geratu dela, eta da, bai, komunikazioan neurri handi baten internetera joala, baina interneten errentagarritasunaren galdera, egon da publikoaren aldetik interbentzioaren bat, ez da oso argi ikusten. Gaur egunean komunikazioaren diru iturriak gehiago ikusten dira euskarri tradizionaletan, eta interneten errentagarritasuna gehiago ematen du esan digutenagatik, eta ikusten da dela, erredakzioak murriztetik, despidotik, orduan hori baldin bada errentagarritasuna, tentu handi zibili behar dela, terren horretan. Nik uste dut ideia orokorra dela transizio betean gaudela, eta papera eta sarea osagarri izango direla, ez? Eta horren inguruan bota dira formulak eta moduak gauzak nola egingo ditugun, da guzti hori. Eta nik geratzen naiz pixka bat oroar nahi interesatzen zaidan gai batekin eta guri berezikita da, eta euskal hiztunen komunitateak zemehatxu zein indargune ditu aldaketa guzti honetan, ez? Eta ideia orokorra nahiko baikorra izan da, nolabait txikia izatea abantaila izan daitekeela, komunitate bat sortzeko eta komunitate hori alimentatzeko eta komunitate hori izan dadin euskarazko komunikabideen sostengu, ez? Eta nik uste dute gu komunikabideetan, euskarazko komunikabideetan gabiltzan guztiagoa hortik egin marko dugula lan, eta gainera komunikabide diferenteak elkarlanean. Labur biltzeko esango nuke nire irudikoz kazetaritzaren beharra eta kazetaritzaren etorkizuna handia izango dela esaten da, gertatzen dena da, jendeak ez dakiela hori nola islatuko den, hori nola emango den, eta hor dagoela, hemen aipatu da multiplataforma eta hainbat kontzeptu zailak dira danakola labur biltzeko. Batez ere dagoena da, borborrean dagoen industria bat dela hau, ez? Eta orduan, denborak esango du, zer bai, zer ez, nola zergatik, baina behintzat bizi-bizi dagoen kezka bada eta hemen soluzio asko eman dira. Egun ezagutzen ditugun egunkariak ja desagertuta.